Hau bai, Joseba, saioari ekiteko gustatzen zain modu hau, Behar den bezala esteko, sagardo pixko bat. Bota sagardua, orain gainera sagardoa egiteko garaia da, ezta? Sagarrak bildu, zapaldu eta txin-txin diruaren txotxa. Nik asko edaterik izaukat, igandean behobia donostia dugu. Hore, zainu. Bueno, sagardoa betiko erara zango dugu, ezta? Sagardoa, bai. Orain mente asko egiten zen moduan horre zuen alde hortan. Berezia da sagardua. Duela 250 urte nola uste duzu egiten zela sagardua. Bueno, sagarrak zapalduta ziur aski horrela ingo zen, baina ez dakit dolareak eta izango ziren, noski? Bai, dolarea gaina bereziak ziren. Baserria bera zen dolarea hundi bat, gare batean. Goiko pisuan sagarra bildu, erdikoa sagarra jo hautsi, eta beko pisuan mama goxua. Bai, patxa, kupeleratzen zen. Hori, leko guntetan galdu eginda dagoenekoz, baina guainikan zenbait lekuta mantentzen da hori. Arizkunen, Nafarroan arautu dugu guk horietako bat. Joala jo kultura elkarteak berriz olako bat osatu du, olako baserri bat antolatu, eta joan den aromatean kirikoketa eguna. Gero, bai, azalduko dugu kirikoketa hori zer den. Momentuz bentsat ikusi, zen modu ikusgarri eta politean egiten den sagardo oraindik Arizkunen. Bueno, gaur badugu lana, badugu 1500-2000 kilo sagar edola jotzeko, eta, lehenbiziko lana lan erritmoak erabiliko ditugu sagarra jotzeko. Jotzearen ondotik, sagarraren estutzea, egingo da, oholtza sagar gainean patuz, eta, gero ja estutzen delaik, kupelanatuko da sagardua edo. Kanal baten bidez kupelategira gaten da, zukua, eta zukua gero kupelanatuko dugu. Hortik aparte goizen iriakin eta bilizarete, Hola funtzionatzen zuen, ekartzen zuzten gurdiakin sagarrak eta dolaretxea zuen etxetara, eta hor prezio bat ordaindu, sagarrak neurtzen ziren, sagar neurriekin zen sagar, eta gero bazen kupela beresi bat, luzea dena, eta gero gurdian jartzen zena, eta garraia egiten zitaion. Eta hori ere, gaur ere bakarri dugu. Iratxe, jene, honitza ez gaur hemen? Bai, espero dugu, jende auserki egotea, autobusek ere bai torri hartire eskin gurutik, eta, a ber nola tratzen den. Giro ona eta mundiala, sagarnoaren inguruan, sagardoaren inguruan, baina hemen eri falta zaite azken emaitza hori, kirikoketa edo zer demontre den. Kirikoketa, prozesu guztia ikusi dugu, nola egiten den sagardua, pausuz, baina azkenekoa falta dugu. Azkeneko prozesua da, hain zuzen, kirikoketa horrekin zerikusia duena. Behin egiten denean, abisu eman behar da. Ondoko guztiak, abizu lagunek eta bai, jakin ez den, egina dena, jautu da sagardua, eta hori probatzera etortzeko. Hori nola egiten da, abisu hori nola ematen den? Han, baserriko atari hartan, larrain hartan bildu, eta patxolak, aurre ikusi dugun patxola horiek, sagar mazo horiekin hartu da jo egiten dire. Txalapartan moduko zer. Antzeko zerbait da, bai. Hor dagoz, kirikoketaren sorburua. Guk bino beko esplikatuko digu hori zer diren, Xabik, Txominek eta Iratxek, kirikoketa. Kirikoketa lan ritmo baten onomatopeia da, eta lan ritmo hau sortzen da ez nekatzeko eta gauzak errexago egiteko, lana esteko. Bai, hori da, kirikoketa da, hiru jotzen zuten kantu baten izena, bildua dagoena, eta izen hori eman diogu azkenan musika tresna honi. Hemen erraxa da jotzea. Bai, erresa da. Erritmoak azkenean dire arras naturalak. Zuk ikusten duzu non dagoen zure lekua jotzeko. Nik ere jotzen aduta? Hartu eta jotzen duzu etxe. Bai, moldatuko nintzake? Bai, hartzazu eta bira, zuk egin behar duzu, zuk hartu erritmo bat hartu, eta zuk izan zaite konstante batez ere. Pon. Segi hortan. Zu segi hortan eta plena balimezinen bezala eta beti berri.
edozein ez, ritmoan ematen jakin egin behar da, orduan, kirikoketa horrek, nola da ritmo hori, abesti Kirikoketa, koketa, sagarra jodela, jodela. Jodela eta sagardua prest daola, Hori da. Joseba, eskarrik asko, hau gordeiak, bukaerarako. Hasta que dalioteko dena saio bukaerara, Hor asko dago, Hor jena dago, jameren gibelian. Hemen sagardua, eta han gizon txiki bat bere